farra egiteko bai. Farra egingo dugu, beraz. Farra egingo dugu, bai atletigaz, beste puntutik ikusita, baina farra egiteko da dandan la Virgen de Begoña eta de guztia. Eta gagoz eta premiaz, teatro arte elkartzeko aitzaki hoien premiak gagoz, eta benetan gogoz geratzen gara, ganera uste dugu zugandik etorrita bai, normalan estutu egiten gaituzten gauza batzuen gainean barre egiteko aukera izango dugula, eta elkartzeko aukera, beraz, bueno, laster bedi, ez dakite nos duzun asma, gaurkoa utzi ingo dugu, kanta berezi bat entzune dugulako, baina noiz estrenatzeko asma, aurreratu daiteke zerbait horretaz? Goera horrekin ez dago nere eskuetan, ze gauza da... Baina zure gogoan, non estrenatzeko gaitzateke? Hasieran, baina nigaitik hasieran. Hasieran? Oin, hilabeten hasieran. Abendu hasieran. Batan bertan. Abenduan, eta non nahi zenuke? Sirimirin bertan. Sirimirin bertan, Uribarrin estrenatzeko goa. Baina ez dago, aber zelan dau egoeran, zenba jendie joan aldiren, tabar. Baimenak badekogun, udaletxetik, eta kauze bildu egin behar dire jendie. Ostentxan azpiko, ez dakit errekazpian edo lako tokitan areto bereziak sortzen hasi beharko gara, ez da? Bai, beste Bilbo bat asmatu beharko dugu, eretan elkartzeko eta gozatzeko elkarrekin. Bai, a ber, kafean txokitxan egonez, ere bai, hemen kristone badakitez, baina musika egon eta gero, apurtzue teatro, eta nirekin kontau ere. Hori izten dut. Mikel Intxausteri eskerra gaur Ana Bilbira irratira berbaz etortzearen, foto sarra entzungo dugu, antza... Eta barkatu, bai, musu handi bat, bai kafe antxokieri eta bai bere lankidei eta bai algara konpartzeri benga jotake eta merezi du borroka, euskara merezi deu eta eskarrik asko horregota gaitik, naiz eta erdian jarrita eta lan egiten benetan eskarrik asko. Eskerrik asko zauri be, Mikel Ibonburgoari entzulei, noski zenba gara eta... Mentalki ez da erresa, Azkenean, lehenengo mailara salto egiteak ilusia handia eragiten dio bati, baina gero futbola ikustea nola den barrutik eta oso desberdina da, ez? Azkenean da oihan bat balitz bezala, ez? Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gipuzkoan etxebizitzen prezioek gora egin dute 2024an bai salerosketari eta baita alokairuari dagokionez ere. Donostia da igoera honen adierazle nagusia lurralde historikoan. Kaleratzeak stop plataformak hiriburua gune tentsionatu izendatzeko deialdia berretsi du. Arratsaldeon guztioi, Andoni Ortuzar, EAJ-ko kide eta Euskadi Buru Batzarreko presidenteak estatus politikoaren inguruko bilerei ekingo die datorren astean. Ortuzarrek bere babesa erakutsi dio Manuel Pradales EAeko lehendakariari Gernikako estatutuko transferentziak bateraztearen bidean. Autogobernuari dagokionez, Pradales lehendakariari jakinarazi diogu lehenik gure lankidetza osoa izango duela eta ez bakarrik alderdiarena, baizik eta Gasteizko eta Madrilgo gure
legebiltzar taldeena ere, Gernikako estatutua transferitu gabe dauden eskumenak transferituak izan daitezen ahalik eta azkarren, eta baita ere, investidura saioan iragarri zuen planteamenduarekin bat egiten dugula ere baieztatu diogu lehendakariari. Gasteizko hainbat txosnari espedientea zabaldu die Arabako Foru Ogasunak Amazuriaren jaietan tiket bai ez erabiltzea gotzita. Ramiro González Arabako Foru Aldundiko diputatu nagusiak esan duenez, orotara 64 espediente zabaldu dituzte lurralde osoan ordainketa sistema abian jarri zutenetik. Suizidioa prebenitzeko nazioarteko eguna da gaurkoa. Hego Euskal Herrian 204 pertsonek egin zuten bere buruaz beste pasaden urtean. Europa mailan gazteen artean suizidioa da lehen heriotza eragilea. Gaza hegoaldeko Al-Mawasi errefuxiatuentzako kanpalekuari eraso dio gaur goizaldean Israelgo armadak. Hamasen gertuko Shehab berri agentziak jakinarazi duenez, gutxienez 40 lagun hil eta 60 baino gehiago zauritu dituzte. Gazako babes zibilerako agintaritzaren bozeramaile Mahmoud Basalek esan du gutxienez 4 misil jaurti dituztela Khan Yunisko eremu humanitario horretara eta masakretzat jo du bonbardaketa. Bere lehen denboraldi osoan Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunean eskainiko den kultur programazioa aurkeztu du Lazarraga Kultur Elkarteak. Erakundeak ezagutzera eman duenez, Lazarragak gogotsu hartuko du eraikina maiztasun handiagoz egingo den kultura eskaintza. Ongi etorri arratsaldeko albistegira. Andoni Ortuzar estatus politikoari buruzko hizketaldi eta murgilduko da datorren astetik aurrera. Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Pradales lehendakariak hasitako bidea jarraitzea aurreikusten du. EH Bilduk lehen pauso positibotzat jo du erabaki hau. PS eta PPko buruen artean ordea eszeptismoa da nagusi. Autogobernuari Andoni Ortuzar Eusko Alderdi Jeltzalearen Euskadi Buru Batzarreko presidenteak iragarri du estatus politiko berriari buruzko hartu emanak iraia amaiaren edo urri hasieran abiatuko dituela gainerako alderdiekin. Hay prevista una comisión bilateral, ¿no? Hay prevista también una reunión del Lehendakari con el presidente Sánchez, y cuando tengamos claro más o menos cómo va a ser ese final del actual estatuto, creo que es el momento de empezar a hablar de cómo debiera de ser el nuevo estatus, el nuevo recorrido del autogobierno futuro, ¿no? Ortuzarrek gaineratu du etorkizuneko autogobernuaz hitz egiteko baldintzak betetzen direla eta Espainiako Kongresuan Sánchez presidentea babestu duten alderdien arteko aliantzak Euskal Autonomia Erkidegoan errepikatzeko aukerak egon daitezkela iradoki du. Bien bitartean Arnaldo Otegik baieztatu du koalizio abertzaleak parte hartuko duela bilera errondan. Beraiek esan dute beraiek jarriko dutela martxa eta gu ongo gera. Eta uste dut esan duela ez dakila ura dagoen eroez, era termometro jarri behar duela. Gu jakin nahi duguna da, beraien termometroa nola dagoen. Porque gurea oso garbi dago nun dagoen. Eta alderdi sozialistak ere parte hartzeko asmoa du, baina denborarik ez dutela galduko esan du Anduezak. También tengo que decir que tampoco vamos a perder el tiempo, ¿no? Y desde luego si ese debate algunos lo quieren abrir pues para transitar por caminos que creo que no están entre las prioridades de la sociedad vasca, el Partido Socialista no va a perder el tiempo. Por tanto, lo que yo sí reclamo y solicito es claridad, ¿no? Alderdi Popularrak bere aldetik kritika egin dio Ortuzarren planteamenduari. Y me preocupa que además sea el PNV el que tenga acordado hasta un 95% con Euskal Herria Bildu lo que pudiera ser un planteamiento de autogobierno, porque lo que indica clarísimamente es que el liderazgo en Euskadi político lo está llevando Euskal Herria Bildu. Kontuak kontu, EAJaren presidenteak Gernikako estatutua erabat bete arte itxarongo du, estatus juridiko eta politiko berriaren inguruan hitz egiteko momentua izango delako.
EH Bilduk konferentzia politikoa gauzatuko du datorren irailaren 21. Halaxe jakinarazi zuen atzo koalizio subiranistako koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik. Bertan, hurrengo urteetarako ildoa ezarriko du EH Bilduk. Kidegoen arteko harremana sustatuz, Euskal Herritarrei zabaldua izango dena, ez dugu gure buruari hitz egin nahi, baizik eta herri honi hitz egin nahi diegu, eta badaukagu lasaitasun bat lehen aipatutako bi faktorengatik, batetik gure formula, arrakasta formula bat delako eta horretan sakonduko dugulako, eta bigarrenik gero eta herritar gehiago Euskal Herri luze zabalean bere babesa ematen diotelako proiektu honi. Eta Otegirekin jarraiki badirudi UPNek atzera pausua eman duela pasaden astean argitaratutako tuitaren harira. Bertan, Nafarroako alderdi erregionalistak Otegiren muntaia bat argitaratu zuen eskuan pistola bat zuela. UPNek Twitterrera igotako bideo bat polemika handia sortu du politikoen artean. Non pistola bat jarri diote Arnaldo Otegiri fotomuntaketa batean eta gero bideoa borratu egin duten. PSNek historikoki UPNek PPri emandako babesa kritikatu du, eta Kristina Ibarrola burduen alderdiak bideo batekin erantzun dio. Bideo horretan Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia aurkeztu dute. Eskuan pistola bat duela, PSeren egoitza bateko atean txirrina jotzen. Nafarrako regionalisten erreakzioa PSeren txio batek eragin zuen, eta Maria Txibitek zuzentzen duen alderdiak honako hau adierazi zuen. PPek kongresuan trafiko eskumena Nafarroari transferentziari ez bozkatzen dionean, zer egingo du UPNek? Alderdi antiforalista baten politikak besten jarraitzea? Jose Maria Aznar, Mariano Rajoy eta Alberto Núñez Feijóo UPNeko azken 4 presidenten irudiekin ilustratzen da. UPNren bideoak erreakzio ugari sorrarazi zituen. Alde batetik Peio Txandianok bideoa kritikatu zuen. Eskandalutzat jo du ultraeskuinaren jarduteko modua definitzen baitu. Bestalde, Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko presidenteak gai honi buruz galdetu diotenean, muga batzuk ezin direla gainditu adierazi du, eta bideoak ez duela eztabaida politiko lasaia eragiten gaineratu du. Atzo UPNeko Javier Espartzak deklarazioak eman zituen bozeramaileen batzarrean, non Otegi biktimatzat jo zuen. Que a Otegi le pega más una pistola que una paloma de la paz. Y tampoco creo que me va a negar que creo que se está haciendo, en fin, en la figura de Otegi, un intento de victimizarlo, un intento demagógico de una cuestión que creo que, bueno, que tiene que estar en los términos en los que tiene que estar, que se quiere sacar de contexto. Bestalde, Kristina Ibarrola, UPNeko presidenteak, prentsaurreko batean horri buruz galdetu diotenean, bere alderdiak bere garaian emandako azalpenera jo du. Imanol Pradalesek abiadura handiko trenaren aldeko autua egin du beste behin ere. Atzo Ser irratian emandako elkarrizketa batean, abiadura handiko trenak jada Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan martxan behar lukeela adierazi zuen. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sistema publikoa ontzat jo zuen Pradalesek Osakidetzak epe ertain eta luzerako eraldaketa baten beharra daukala antzema bazuen ere. Lo vivo con respeto. A mí me parece que si Cataluña y el Estado pactan un modelo singular de financiación y es refrendado por ambas instituciones, bienvenido sea. Lo que a mí me preocupa es que ese debate pueda utilizarse para atacar.
Tenemos un gran sistema público de salud en Euskadi. Osakidetza es un gran sistema de salud. Yo creo que el foco hay que ponerlo donde corresponde y es en que necesitamos con urgencia los informes técnicos que nos permitan tomar la decisión más adecuada para no errar el tiro. Y yo creo que mientras tanto lo que necesitamos es cierta cautela y no pronunciarnos públicamente a favor de una u otra opción porque nos falta información, insisto, suficiente. Y hay que urgir de aquí al Ministerio de Transportes a que haga los deberes y que los haga cuanto antes. Euskadi no se merece no estar subido ya al tren de alta velocidad. Bilbo, Donostia eta Gasteizko alkatekin elkartu da gaur goizean Imanol Pradales. Ajuria enean gauzatu da Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariaren eta Juan Maria Aburto Eneko Goia eta Maider Etxebarriaren arteko bilera. Nafarroan, Maria Txibite, Nafarroko gobernuko presidentea, Salvador Hirugarrena, Kataluniako Generalitateko presidentearekin bildu zen atzo Bartzelonan. Bizikidetza, industria edota zerbitzu publikoak izan ziren jorratu zituzten gai nagusietako batzuk. Salvador Illa Generalitateko presidentea Maria Txibite, Nafarroko presidentearekin bildu da astelehen honetan Generalitateko jauregian. Abuztuaren 8an Generalitateko presidente izendatu zutenetik, Illak Autonomia Erkidegoko presidente batekin egin duen lehen bilera izan da. Hain zuzen ere, Txibite eta Adrian Barbon, Asturiasko presidente sozialista, izan ziren Illaren kargu hartzera joan ziren bi presidente autonomiko bakarrak. Bileran, bi presidenteek zerbitzu publikoen, industriaren eta bizikidetzaren garrantzia bezalako gaiak jorratu dituzte. Bueno, sobre todo hemos tratado temas de automoción, el proceso de electrificación que tenemos en común las dos comunidades y la necesidad de asegurar esas inversiones, que hoy a la mañana sí que nos han asegurado que siguen en orden. Bi erkidegoek industriaren ezarpen garrantzitsua dute beren produkzio egituran, eta beraz gai horri buruzko hausnarketa egin da. Bereziki automobilgintzari eta mugikortasun eredu berriari dagokienez. Txibitek Illari azaldu dionez, Nafarroak dagoeneko badu industriari buruzko foru lege berri baten zirriborroa. Lege horren ildo estrategikoak azaldu ditu eta Generalitateko gobernu taldearen esku utzi ditu, eskualdeko lankidetzan aurrera egin ahal izateko. Ildo horretan presidenteak Kataluniako trafikoa eta bide segurtasuna kudeatzeko ereduari buruzko interesa agertu du. Izan ere, Nafarroak eskumen hori izanen du Lorafnaren erreformak gortetan modu positiboan izapidetzen bada. Bi presidenteek elkarrizketa arin eta etengabean lan egiteko bideari ekitea adostu dute. Txibitek Nafarroa bisitatzera gonbidatu du Illa presidentea, gai horietan eta beste batzuetan lan egiten jarraitzeko. Intsumiziorako deia egin du Torrek Baionako auzitegian. 1.500 euroko isuna eskatu du prokuradoreak Torreren kontra Baionako suprefeturan euskararen zapalkuntza salatzeko ekintzak egita leporatuta. Euskaraz deklaratzea ukatu diote Torreri eta auzi gelatik atera da. Prokuradoreak 1.500 euroko isuna eskatu duaren kontra horietatik 500 gibelaperenarekin arratsaldean emango dut erabakia. Bai, argi da eta gaur egun hemen euskaldunok pairatzen dugun legalitatea euskararen kontrakoa dela eta legalitate horretan euskal hiztunen kopurua beti txipiagoa izango dela eta beraz ez dugu onartu behar legalitate hori, intsumisio jarrera bat ukan behar dugu legalitate horren aintzinean eta euskaldunok Euskal Herrian euskaraz bizitzeko eskubide osoa dugula aldarrikatu behar dugu. Eldiario.es argitaratu duenez, Zaldibar Kondamendiaren gaineko 3. ikerketa bat abian da Durangoko auzitegian, 459
2023 delakoa. Estatuko fiskaltza kaleratu berri duen urteko txostenean agertu da datua, orain arte ezagutzen ez zena. Arrazoi orokorra baino ez da jakitera eman, ordea ez du ezer argitzen. Lurraldearen antolaketaren aurkako ustezko delitua da ikertzen ari dena. Suizidioa prebenitzeko nazioarteko eguna da gaurkoa. 2023an Hego Euskal Herrian 204 pertsonek egin zuten bere buruaz beste. 174 gizonezkoak ziren Eustatek argitaratutako datuen arabera. Taldei erreparatuz gero LGTBIQ+ kolektiboko kideak dira pertsona zaurgarrienak. Tiketbai iruzur fiskalari aurre egiteko fakturazio sistema telematikoa ez erabiltzeagatik 64 zigor espediente zabaldu ditu aurten momentuz Arabako ogasunak. Horien artean daude Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaietan jarretako txosna batzuk ere, Ramiro Gonzálezek berretsi duenez. Arabako Foru Aldundiak 64 espediente ireki ditu Tiketbai kobratze sistema ez erabiltzeagatik. Hauen artean, Gasteizko Andramari Zuriaren jaietan jarritako hainbat txosna daudela adierazi du Ramiro González aldun nagusiak. Gonzálezek asteroko gobernu kontseilu aurreko prentsaurrekoan adierazi duenez, egoera hau izapidetzen eta konpontzeko gai dago. Eta aldundiak tresnak dituela Tiketbai nork erabiltzen duen edo ez jakiteko azpimarratu du. Aldun nagusiak zerga betebeharrak betetzeko obligazioa babestu du. Gardentasunaren eta elkartasunaren oinarrizko printzipioak bete behar direla adieraziz. Abuztuan ospatu ziren jaiak baino lehenago Tiketbairen beharrezkotasunak eztabaidak sortu zituen. Izan ere txosnak irabazi asmorik gabeko erakunde gisa identifikatzen dira eta irabaziak gizarte ekintzak eta jarduera kulturalak egiteko bideratzen direla defendatzen dute.
Arabatik Gipuzkoan etxebizitzen prezioen joerak gora dirau, bai salerosketa merkatuan baita alokairuarenean ere. Donostian egoera bereziki aipagarria da. Izan ere, metro kuadroak bataz beste 5.500 eta 54 euroko kostua dauka. Alokairua berriz 1.000 eta 92 eurora arte igo da, maksimo historiko berria ezarri delarik. Etxebizitza bat erostea arazo bihurtu da askorentzat Gipuzkoan. 9 urtez jarraian prezioa etengabe hazi da, eta horrek ondorio nabarmenak izan ditu. Etxeko ekonomiak ahuldu egin dira eta hori urteko 2. hiruhilekoan erregistratutako salerosketa kopuruan ikus daiteke. 1.498 izan baitira guztira. Hau da 2024 hasieratik 17,5% jaitsiera izan da eta 11,7% aiazkoaren aldean. Ildo horretan higiezin hilabetzako agenteak esan du etxebizitza eskuratzeko zailtasuna dauden une honetan merkatua oso tentsionatua dagoela. Azken hiruhilekoan ere igo eginda etxebizitzaren batez besteko prezioa Gipuzkoa osoan, 3.478 euro metro kuadroko. Azkundea geldiezina izan da azken hamarkadan, zehazki 900 euroko garestitza erregistratua 2015-tik eta horren ondorioz lurralde maksimo historikoetatik oso gertu dago. 2008an lortutako erregistrotik 100 euro baino gutxiagora. Kasurako Donostian neurriz kanpoko prezioak dituzte. Metro kuadroko kostuek marka berrea jarri dute, 5.554 eurokoa. Baina zailtasunak ez daude soilik etxebizitza bat erosterakoan. Alokairuko merkatu ere egoera konplexuan dago. Kontratuen hileko batez besteko errenta gora egiten jarraitzen du eta aurtengo azken hiruhilekoan 826 eurokoa izan da Gipuzkoan. Donostian berriz 1.092 eurora igo da eta erregistro historiko berria ezarri du, 8,5% hazkundearekin. Testu inguru honetan Donostia gune tentsionatu izendatzeko izapideak azkartzeko eskatu dio udalari kaleratzeak stop elkarteak, alokairuen prezioi muga jartzeko eta beste neurri batzuk hartzeko. Donostia tentsio eremu izendatzearen aurrean ordea higiezin hilabetzako agenteak zalantza agertu du. Bere ustez prezioa mugatzeak jabei pizgarriak kentzea ekar lezakeelako. Gaineratu du prezioa mugatzeak errentagarritasun muga bat ekarriko duela eta horrek etxebizitza inbertitzaien eta edukitzaien ihesa eragin dezakeela. Euribor tasa 2,88an ezarri da, lehenengo aldia da 2022ko abenduaz geroztik 3%tik jaisten dela. Euriborra da Hego Euskal Herrian hipoteka aldakorren balioa erabakitzeko gehien erabiltzen den indizea. Langileen auziei begira, Idia Zabalgo Jaso Tower Cranes enpresako zuzendaritzak 8 langile kaleratzea erabaki du 6 hilabetez luzatu zen aldi baterako lan erregulazio hori amaiera eman ostean. Elak eta Lab sindikatuek jakinarazi dute hilaren amaieran konponbiderik ez badago greba mugagabe hasiko dutela. Idia Zabalgo Jaso Tower Craneseko langileek 9 eguneko grebari ekitea onartu dute batzarrean. Datorren ostegunetik aurrera, enpresako zuzendaritzak joan den astean 8 lankide kaleratzeko hartutako erabakia salatzeko. Lab eta Ela sindikatuek osatutako enpresa batzordeak azpimarratu du ez dutela onartzen enpresaren erabakia ez da erakutsitako jarrera ere, eta kritikatu du Jasok aurretik hartutako erabaki bat jakinarazi besterik ez duela egin, alternatibak negoziatzeko inolako borondaterik erakutsi gabe. Hori dela eta adirazi dute grebaren eta mobilizazioaren bidea dela langilei geratu zaien aukera bakarra.
Hala aste honetan greba egingo dute ostegunean eta ostiralean. Datorren astean asteazkenetik ostiralera, hurrengoan asteartetik ostiralera eta konponbiderik ez badago iraileko 4. astean greba mugagabea hasiko dute. Labek eta elak greba egitere eta mobilizazioetan parte hartzera deitu dituzte langile guztiak, kaleratzeak ezeztatzeko eta irtenbide negoziatu bat bilatzeko. Guztien lanpostuen etorkizunaren alde borrokatuko dutela azpimarratu dute eta enpresari dei egin diote egoera okertu baino lehen akordiak lortzeko asmoz hitz egiteko. Iragan ostegunean bi sindikatuek gogorarazi zuten ertean 6 hilabete eman ondoren zuzendaritzak ekainan jakinarazi zuela neurri hori ez berritzeko asmoa zuela. Baina orain oporretatik bueltan 8 langile kaleratu ditu erabakiari buruz hitz egiteko edo alternatiba negoziatuak bilatzeko inolako borondaterik gabe. Aukera hori onartezin zaio ondoren enpresa batzordeak jarrera aldatzeko erabakia atzera botatzeko eta beste bide batzuk bilatzeko hitz egiteko eskatu dio konpainiari. Negoziazio horik ez zegoenez grebara jotzea erabaki dute. Aldaketarik ez oraingoz Tubos Reunidos Premium enpresako lan gatazkan. Enpresa komiteak konbeniorako proposamen berria luzatu zio zuzendaritzari asteburuan, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. Pasaden abuztuaren 26tik dihardute greba orokorrean. Tubos Reunidos Premiumeko langile batzordeko bozeramaile batek Hamaika telebistari adierazi dion arabera, batzordeak hitzarmen berriaren proposamena aurkeztu du zuzendaritzarekin izan dituen azken bileretan. Zuzendaritzaren aldetik ez dute oraingoz erantzunik jaso aurkeztutako proposamenari buruz. Batzordeak adierazi duenez, asteazkenean erantzuna jasotzea espero dute. Enpresak bere aldetik aldi baterako enplegu erregulazioko espedientearen ezarketaren aurreabisua eman dio langile batzordeari. Izan ere, abuztuan jakinarazi zuen enpresak aldi baterako enplegu erregulazioko espedientea urriaren 7an ezartzeko asmoa. Tubos Reunidos Premium enpresako langileak greba mugagabea hasi zuten abuztuaren 26an. Lanaldia murriztea eta erosalmena bermatuko zuen hitzarmen propio bat aldarrikatzeko asmoarekin. Geroztik aurrera pausoak eman dira langile eta zuzendaritzaren artean. Langileek enpresa itun bat garatzea onartuz. Kulturarloan Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunearen programazioa hemen daia da. Oian eder Euskararen etxean hasitako proiektuarekin jarraitu ez ezik, Aintzina Folk jaialdiaren edota udako Euskal Unibertsitatearen ekimenak ere izango dira bertan besteak beste. Uztailean egindako inaugurazioaren ondoren Lazarraga elkarteak Izaskun Arrue kulturgunearen programazioa aurkeztu du ikasturte berriarekin batera. Elkarteak adierazi duenez, Oian eder Euskararen etxean abiatutako proiektuek eta kolaborazioek jarraikortasuna izango dute Izaskun Arrue kulturgunean. Hala nola, Aintzina Folk jaialdiaren hainbat ekitaldi edo udako Euskal Unibertsitatearekin batera antolatutako Euskaldunentzako jabetze eskola ekimena. Aldi berean askotarikoak izango dira kulturguneak izango dituen proposamen eta ekimen berriak. Programazioa irailaren 11an hasiko da. Espazioa bidaia bat gure baitan Eneko Etxebarrieta eta Miluki Okaberen antzerki lanarekin. Urrengo asteetan Petxi bakarlariaren kontzertua, literatura idazketen astapena ikastaroa eta magialdiaren magia jaialdiaren hainbat ekintza burutuko dira Izaskun Arrue kulturgunean. Abendura arte programatutako ekitaldi guztiak iak.eus webgunean daude ikusgai. Hauetarako sarrerak ekitaldia baino astebete lehenago egongo dira eskuragarri webgunean bertan. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo sartu gure sare sozialetan ongi izan eta arratsaldona pasa.
Ukaezina da Latinoamerikako abesti askoren letrek iraultzei indarra emateaz gain poesia eta edertasuna ere gehitu izan diotela. Handik, kilometro askotara egingo dugu salto, baina Latinoamerikan jarraituz. Lur zabal honek iraultza eta beraz himno asko eta oso ederrak eman dituelako. Hoien artean, 1900 eta 1969an Daniel Biglietti izeneko konpositore uruguaiarrak sortutako A Desalambrar izeneko hau. Yo pregunto a los presentes si no se han puesto a pensar que esta tierra es de nosotros y no del que tenga más. Yo pregunto si en la tierra nunca habrá pensado usted que si las manos son nuestras, es nuestro lo que nos dé. A desalambrar, que la tierra es nuestra, es tuya y de aquel, de Pedro y María, de Juan y José. Si molesto con mi canto a alguien que no quiera oír, le aseguro que es un gringo o un dueño de este país. A desalambrar, que la tierra es nuestra, es tuya y de aquel, de Pedro y María, de Juan y José. A desalambrar, que la tierra es nuestra, es tuya y de aquel, de Pedro y María, de Juan y José. Daniel Bigliettirena da abestia, naiz eta gehienok Victor Jararen ahotsean ezagutzen dugun gehien. Poesia zuzen eta ederra erabiliz, jabetza pribatuaren esiak austeari buruz hitz egiten du. Abesti honek oso paper garrantzitsua izan zuen Txilen, Pinocheten diktaduraren aurkako kale protestetan, ariketa A Desalambrar esaera bera ere manifestazioetako aldarri bihurtu zuten arte. Eta orain urte batzuk berriz ere Txilen izandako kale protesta gehienetan ere, berriro ere A Desalambrar bezalako aldarriak entzuten ziren nonai. Eta Txiletik Estatu Batuetara egingo dugu salto orain. 1900 eta 1971 urtean, Vietnamgo gerra bere gordinenean zegoen bitartean,